Denok dugu une bat, leku bat, oroitzapen bat. Dena hasi zen eguna. Batzuentzat gol bat izan zen. Beste batzuentzat arratsalde bat anoetan. Edo handiegia gelditzen zitzaizun kamiseta bat. Eta konturatu gabe, horrekin batera hazten zoaz. Ospatzen, sufritzen, partekatzen. Badira zure bizitzan agertzen diren gauzak, eta inoiz joaten ez direnak. Txuri urdin izatea hoietako bat da. Eta batzuetan, oroitzapen hoiek guztiek honelako uneetara ekartzen zaituzte. Eta zu, non zeunden dena hasi zenean.